Parke estalia bai, inposiziorik ez. Azkoitiko Euskal Herria Bilduk, parke estaliaren inguruan honako hau adierazi nahi du. Azkoitiak parke estalia behar du. Herritarrek eskatzen duten proiektua da. 2011-15 legealdian emandako prozesu parte hartzailean horrela onartu zelako. 2015ean proiektuaren zirriborroa onartu zen eta tokia ere zehaztuta zegoen. Herritarrek toki egokiena trenbidearen zumardian zela erabaki zuten, liburutegi inguruan. Baina legealdi honetan, Azkoitiko PNU-ek eta Javier Zubizarreta alkateak herritarren erabaki hori aldatu dute. Informazio eskatu digute, eskutatu digute, eta azkenean inposizioz, parke estalia beste toki baten egitea erabaki dute. Azkoitiko EH Bilduk, Javier Zubizarreta eta egungo udal gobernuak gai horrekin izan duten jarrera salatu nahi. Azken 3 urteetan tokiz aldatzen joan dira, beste taldei eta herritarrei inolako azalpenik eman gabe. Hasieran, elkargunean igogailuaren ondoan egingo zutela iragarri zuten. Toki txikia, desegokia eta gainera bizilagunak kexu agertu zirenez, tokia aldatu zuten. Gure iritziz, gero, Gaztaneneako parkean erabaki zuten. Hemen ere, auzokideak kexu agertu ziren. Azkenean, Gaztaneneako parke bertan, baina tokiz aldatu zuten. Gure iritziz, azken erabaki hori, erabaki okerrena dela uste du. Parke estalia, umeak jolasteko gune bat da. Gurasoak lasaitasunez egongo diren gunea, eta Gaztaneneko toki horretan, herriko errepide nagusia pasatzen da ondotik. Ez dugu uste, segurtasun aldetik, tokirik egokiena denik gure txikienentzat. Bigarrena, Azkoitiko herri barruan dauden gune berdeak gutxi badira, parke estalia toki horretan kokatzea, ia gune berderik gabe utziko digute erdigunean. 3 urte luzez gaia ahaztuta izan ondoren, azken urtean toki batetik bestera aldatzen ibili dira, eta azkenean, toki horretan egitea erabaki dute. Korrin eta presaka besteon iritzia kontuan hartu gabe. 4. Toki horretan, parke estalia oso txikia geldituko dela uste dugu. Alboan dagoena baino zerbait handiagoa bakarrik izango delako. 5. Proiektu hori gauzatzeko esleipena, abuztuaren amaieran, Andranaixek pasatu eta egun gutxira egin izana lotxagarria da. Hau ez da udal gobernu baten jarrera segidua. Abuztuko batzordeen falta eta jendearen oporrak aprobetxatu dituzte isilian presaka egiteko. Presa horien ondorio ere bada, enpresa bakarra aurkeztu izana prozesutan. 6. Azkoitiko PNU-ek uko egin dio herri galdeketa egiteari. Oposizioan zirenean, EH Bilduri exigitzen ziotena orain beraiek ukatzen diote herriari. Gogoratu nahi dugu, herrian egin den herri galdeketa bakarra, EH Bilduren legealdian egin zela. Azkoitiko PNU-ek eta Javier Zubizarretak gaiarekiko izan duten jarrera arduragabeak eta itxikeriak kezkatzen nahi. Hau da, elkarbizitza eta demokraziaz duten ikuspegia. Azkoitiko EH Bilduk 2018ko otsailean parke estaliaren inguruan hainbat aukera zeudela ikusita herri galdeketa egitea proposatu zuen. Oraindik ez dugu arrazoi bakar bat bera ere jaso udalaren aldetik zergatik ez duten nahi parke estalia liburutegi ondoan egitea. Erantzuna argia da. PNU-ek parke estalia liburutegi ondoan egitea EH Bilduren proiektua egitea dela ulertzen duelako. Oker zabiltzate Javier Alkate jauna eta udal gobernua. Liburutegi ondoan egiteko proiektua ez da EH Bildurena. Herritarren aurrekontu parte hartzaile bidez, erabakitako tokia baizik. Beraz, eta bukatzeko. Parke estalia beharrezkoa da Azkoitian, baina ikusita udal honek izan duen gardentasun eza eta jarrera inposatzailea aukeratu duen gunea desegokia dela uste dugu. Parke estalia gune horretan egitea ez du beribide honez ikusten, segurtasun arazoak egongo direlako aurren eta aurtuen artean. Parke estalia azkenean Gaztaneneako parkean inposatuko duzue, baina gure aldetik herritarrekiko hartu genuen konpromisoari eutxiko dugu. PNU eta Javier Zubizarreta alkateak inposizio eta politika zaharkitura garamatzate. Gure aburuz, beharrezkoa da haize berri bat ekarriko duen politika aurrerakoi eta herritarrek egitea.
Horretan ari gara eta jarraituko dugu. Azkoian, Euskal Herria Bildu.